Hartzen dutela, begaren izenean, pekaturen barkamena.
egiaren eta zintzotasunaren ogirik baizik. Jaunak esanak Etxia
hura ikusi eta sinistu egin duen. Horixe izan duzan, Joanek sinistu zuen momentu ikusi baitzuen Jesus nola baitere preparatzeko, prestatzeko, hilobiratzeko erabili zuten oiala. Oial hainbide luze batzuk izaten ziren, hanetatik buru baino eta gorputz osoari buelta ematen zionenak. Eta gero buru gainean beste zati bat jartzen zen eta beste bat hanketan. Hageak buruan zeukena, zan bakar batek lakuntu izango zuela Jesusen gorpua. Horregatik, hilobiren aiatu zelarik eta han oiala gainera kontatzen den toki batean oiala zegoen molestatua eta beste batean burua jarriko zatia eta horrentxe sinistu zuen halako hausnarketa, halako reflexioa egin baitzuen Joanek. Bakarri batek lakuntu izan badu, ez zuen biluzik eramango, ez zizion oialak egingo dena odoretan eta izugarrizko erdurak jasatan dira zegoen gorpu bat. Eta hori izan duzan, gero ikusi zuen Jesus, egon duzan berarekin, baina berak konpartitzen dugu zein momentutan sinistu zuen. Guk eskatzen dugu jaurari bere piztueran ospatzeak gure fedean sendotu dezaketa. Itxaropena ere indartu eta ekar dezaketa apostoluei ekarri ziren bizipotura, alaitasuna, gure ingurukoekin ere konpartitu ahal izateko.
Bera da munduko pekatuak kendu duen egiazko bildotsa. Bere heriotzaz gure heriotza ezereztu, eta bere piztueraz gure bizia berritu duena. Horregatik, Pasko pozez gainezka daude, gizon emakume guztiak mundu zabalean. Zeruko indar eta inperu guztiek ere horregatik dute beti zure aintzaren goreskia kantatzen. Santu, Santu, Santua, berak saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zihoala, ogi hartu eta eskerrak emanez aditu zuen eta bere ikasleei eman zien esanez. Hartza zuen eta jan guztiok dutatik, hau nire gorputza da zuentzat hartzena. Era berean afalokoak kalizaturik, berriz ere eskerrak emanez, bere ikaslei eman zien esanez. Hartza zuen eta edan guztiok dutatik, hau nire odolaren kanizakatan, itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta askorentzat pekatuak barkatzeko isuriko dena. Egiztuea nire odolaren. Era berean izango goa jauna biztegi itxaropenean joan gure senideak eta hildako guztiak ere. Bereziki, Miel Suguntza, Xanti Albistur eta Juan Loiarte. Beti
Bai,